Arratsaldeon eta mila esker Saraubeko mahaira hurbildu zareten guztioi. Duela 4 urte, hemen elkartu genituen Aiaraldeko udal hauteskundeetarako alkategaiak. Udaletatik hizkuntza eskubideak eta euskara biziberritzeko bultzatzeko konpromisoak hartzera deitu genituen. 4 urte geroago, zertan dira konpromiso horiek? Konpromisoen jarraipena egiteko, elkarlana sustatzeko, alderdikeriak saihestu eta euskararen normalkuntzan udaletxetatik aurrera pausuak bultzatzeko udal bakoitzaren jarraipen mailak eratu genituen. Herritik herrira emaitzak oso ezberdinak izan dira, baita dinamikarekiko atxikimenduak ere. Batzuk, konpromisoak hartu izan ere zalantzan jarri dute. Gaur, hau guztia publiko egiten dugu. Bai Wikan 2019-2023 txostenean jaso dugu informazio guztia, eta gure webgunean eskegiko dugu. Dinamika honen balioaz konbentzituta gaude, oztopoak oztopo. Horregatik, egindako bidean sakontzeko borondatez, 2023-2027 legegintzaldirako gaur publiko egiten dugun konpromiso sorta berri bat helaraziko diegu hautagaiei. Hizkuntza eskubideak oinarri, elkarlana lanabez, dinamikarekiko ezinbesteko atxikimendua eta konkretuak, neurgarriak eta lorgarriak izan daitezkeen konpromisoak dira osagaiak. Hurrengo asteetan alkategaiei aurkeztu eta sinatzera gonbidatuko ditugu. Gardentasunez hartutako konpromisoak publiko egingo ditugu. Duela 4 urte, Saraubeko mailan alkategaiak izan zuten protagonismoa. Gaur berriz, gurea da hitza. Alkategaiei eskatzen diegu euskararen normalizazioa bultzatzeko konpromisoak har ditzatela. Hizkuntza eskubideak bete ditzatela aldarrikatzen dugu. Udal eta udal instituzioei euskalgintzarekin elkarlanean jarduteko galde egiten diegu. Hizkuntza eskubideen errespetuan eta euskararen normalizazioan aurrera egin dezagun.